Apa, gaurko bideoan ikusiko ditugu batuketak eta kenketak. Badakit aurreko bideoa zela bidreketak eta zatiketak, baina uste dut batuketak eta kenketak pizkat zailagoak direla, gauza batzuk kontuan eduki behar dira, eta orain ikusiko dugu. Hau esan da, lehenengoko ariketa izango da zuek ulertzeko gainetik zer alden batun eta zerrez erroetan. Arau batzuk daude eta ikusiko ditugu. Guazen ikustera, hemen batez ere nahi dut jakitea zein den batuketen logika, ikusiko ditugu adibide batzuk, eta bakarrik da teorikoki. Ez dugu zer egin orain, bakarrik jakin noiz alden batu eta noiz ez. Hasiko gara lehenengotik. Zelan dakit batu ahal direla? Erroak izan behar dira bardin-bardinak. Hau da, honen maila eta barrukoa izan behar dira bardinak. Kasu honetan, errobi bardinak dira, ezta? Batu daitezke. Da zenbata, gero ikusiko dugu. Hau bakarrik da zuek jakiteko. Hau eta hau bardinak dira, barrukoa bai, ezta? Baina kanpoko maila ez, beraz, ezin dira batu. Hurrengoa. Zer gertatzen da? Goikoaren bardina. Kanpokoa da maila ezberdina, baina barrukoa bardina. Ez direlez identikoak, ezin da egin. Hurrengoa. Maila berdina kanpoan, baina barrukoa ezberdina, justo hemen eta hemen gertatzen zen aurkakoa. Ez direnez identikoak ezin da egin. Hurrengoa. Zer gertatzen hemen? 3 eta 3 bai, 2 eta 2 bai. Baina justo bardinak dira, ez, honek berretzaile bat duelako, beraz ez dira berdinak. Barkatu, asko errepikatzen ari naiz, baina eske nahi dut oso argi geratzea, izan behar dira berdinak. Adibidez, hauek eta hauek ikusten bat dituzue, dira exactamente berdinak, da igualak dira. Kanpoan 3 eta barrukoa 3 normal, kanpoan 3, barruan 3 berriru. Dira berdinak, beraz, egin daitezke. Nola kalkulatuko dugu hau? Orain ikusiko dugu. Egon adi, begiratu zer jarri dudan hemen. X gehi X berdin 2X. Zergaitik. Gogoratu hau. Dudanean, ez ezagun bat, edo zenbaki bat, edo zein, egiten dudana da hori utzi, X, eta aurrean dudan zenbakia batu, ezta? Hau ikasi dugu DBH baten, nik badut 3X gehi 2X, emaitza da 5X. Ezta? X usten dut bardin. Erroekin gertatzen da berdina. Hau eta hau bardinak dira? Bai, orduan da 2, erro, 2. Ikusten duzue, X-ekin gertatzen den moduan. Hurrengokoa, berdinak dira? Bai, orduan 2, erro kubiko, 3. Hurrengoa, berdinak diranez, uzten du hau bardin eta aurrean dugun zenbakia batzen dugu. 3 adibide gehiago ikusiko ditugu argi geratzeko. Hemen, 5 gehi 1, 6. Hau eta hau bardina denez, horrela utziko dut. Hurrengokoa, 5 ken 7, minus 2 eta hau bardin. Azkenengoa. Hau eta hau bardinak dira? Bai, 5 gehi 1, ken 3. 3, erro, 2. Hori da teoria, baina betiko moduan hau ez da sartungo azterketan. Azterketan ariketa zailagoak sartungo dira, orain ikusiko ditugu. Hemen garrantzitsua da, zuek ikusi behar duzue, erroak izan behar direla bardinak. Bardinak, ez du balio 2 ber 2 eta 2, ez. Bardinak. Eta gero aurreko zenbakiak batu edo kendu. Orain ariketa ezberdin batzuk ikusiko ditugu. Ea zelan doan eta venga. Orain arte ikusi ditugu bardinak diranak eta elkarrekin doazenak, baina zer gertatzen da batuketa batean baditut ezberdinak diran erroak. Bilatuko ditut bardinak direnak. Hau honekin eta hau honekin. Eta listo, eta egin batuketa. 1 gehi 4, 5 erro 2. 3 ken 5, minus 2 erro 3. Ikusten duzue, oso erraza da, beste adibide bat. Hau, apurtzu bat zailagoa da, baina lasai. Zuek bilatu bikoteak, bikoteak, hirukoteak, laukoteak, behar dena. Hau honekin doa, ezta? Kalkulatuko dugu. Minus 2 erro 5. Hau honekin doa. Beraz, bat zergaitik, 6 ken 5, bat ez da jartzen, bale? Erro 3. Eta hau bakarrik dagoenez, ez du bikoterik, bat dagoen moduan bakarrik utzi. Hauek ezin dira ez gehitu, ez ezer egin, ez direlako bardinak, beraz, ariketa bukatu da. Jarrituko dut zailtasuna igotzen, orain ikusiko ditugu erro batzuk, baina lehenago faktoreak atera beharko ditugu barrutik, venga. Bagoazen egitera.
lehenengoko gauza, beti deskonposatu zenbakiak. Bueno, pizkanaka joango gara deskonposatzen. Ez badakizue edo ez bazarete oroitzen nola deskonposatzen den, bideo bat daukat, hau azaltzen, bale? Ez kezkatu horregaitik, zuek deskonposatu eta listo. Orain bai, deskonposatu eta gero, jakin behar duzuena da faktoreak ateratzen erroetatik. Hori bebai bideo bat daukat azaltzen nola ateratzen diren faktoreak erroetatik. Kurso honetakoa da eta bueno, ondo dator. Hori ondo jakin behar duzu, baina bueno, pizka bat errepasatuko dugu. Honek, 3. Karratu, hau karratu orduan, 3 atera daiteke. Eta barruan, errobi. Berdina gertatzen da 5ekin, 5 errobi, hemen 3 dauka, 2 ordaindu behar du, beraz, baten irten daiteke da beste bat barruan geratu eta 7rekin bardina. Erraz. Orain ikusten duzu, ezta? Errobi, danatan bardina. Egin ditzakegu batuketak eta kenketak. Nahi baduzue, egin dena alde batera. Nik, pizkanak egingo dut. Nik pausuz pauso egingo dut. Lehenengo batuketak eta gero kenketa. Así que, 10 errobi, ken, 7 errobi. 3 errobi. Garrantzitsua hemen, deskonposatu, faktoreak atera, eta gero ikusi, kointziditzen badute, erroek. Horrela bada, egin batuketak eta kenketak. Geratzen da eriketa bat, eriketa zaiena, azterketan sartungo dena. Zuek egon lasai, ikusi ariketa, pentsatu ondo, eta egin badakizue egiten makina batzuk zarete, eta azterketa gaindituko duzue. Lasai eta guazen. Ariketa hau ikusten badugu zer pentsatuko genuke. Lehenengo gauza, ez dut egingo, ez dakidalako egiten. Eta gero, lasaitu, pentsatu buruarekin, eta jarraitu orain arte ikusi ditugun pauso guztiak. Lehenengoa izango da, barruko zenbakiak deskonposatu. Lehenengo 3 deskonposatu daitezke, eta azkaningoko 2 ez. Arinongo naiz, bale? Badakizue deskonposatzen. Horrela, orain, jarraitu behar dugu. Bale, lehenengo pausoa izan da deskonposatu. 2. Zer da, faktoreak atera? Pom! Lehenengokoan ateratzen dugu 3 eta A, 2. B, A, eta azkaningokoan ezer ere ez. Fijatu ondo, bale? Ez badakizue faktoreak ateratzen joan, faktoreak ateratzen diren bideora. Orain bai, bila ditzagun bikoteak. Edo 3koteak, hau honekin, eta hau doa bakarrik. Beraz, venga. 3 kena, 2 ken lau, bale? 2 karratu da lau, minus 2 gehi, hau dagoen moduan. Ikusi duzue, oso erraza da. Bideo hasieran segurunik ez zenukete jakingo ariketa hau egiten eta orain badakizue. Hau izan da guztia. Barkatu, bideo gehiago ikusi badizue jakingo duzue nola bideo hasieran noan pizkanaka eta gero eta arinago hitz egiten dudan. Zergaitik? Pentsatzen dudalako azkanengoko pausuetan badakizuela egiten. Enaiz hasiko 18 deskonposatzen horrela, ez da 18 da, 2 bider 3 karratu ez 18 da, pum! Eta gertzen da direktamente, ez egon pentsatzen pausuz pauso, hori zuek egingo duzue. Bideoa gelditu eta ikusi zer egin dudan eta ze aldaketa dauden. Betikoa, hartu ariketak eta egin dudak badituzue galdetu eskolan, galdetu akademian, galdetu nahi duzuen lekuan, baina zuek egin ariketak. Urrengo bideoan ikusiko ditugu nola arrazionalizatzen diren erroak, zaiena da, 2 zatitan igoko dut, lehenengokoa eta 2. Eta venga, urrengo arte!